Kaixo, gaur gure folkloreen saio berri batean, sumari buruz hitz egingo dugu, ba golako proiektu bat, sumari buruz euskaraz dabilena. Ez dakit oso ondo nola deitu behar zaizuen, sumo euskaraz, kukulumutxun sumo euskaraz, nola aurkeztu pixka zuen burua. Opatzaleon. Atzaldeon. Ikire bera, ni unaina, eta ba, gu kukulumutxun sumo euskaraz ga. Bai, kukulumutxun deitxute be, listo. Bai. E interneten ero bilatzeko sumo euskera zipinitxe, hobeto. RSU igual. Bai. Zera, bai. Eta berbi, ondartutar da. Orduan ba, nahi dago esan erderaz pasata enkukliaz. Karo, sumoko postura mitikoa, ez? Bai, hori. Orduan ba, ondartutar kukulumutxun izen politxe, danez, ba... Hoiz hartu, beno? Bai. Bai. Eske oso curiosa zuen proiektua, nola iritsi zineten sumora? Osea, nola ez dalako zerbait, ez da gauza bat super orokortua agona, ez, osea, nola iritsi zineten sumora? Ba, kontu da, azkenin gaur egunen YouTubeko algoritmuk lagundu itzen dago, bai. Baina esan, ba, nire etxin gauazen lagun batzuk antxe batute eta lanetik heldu eta gauazen eurak ikusten MMA edo arte misto, violento, odoltzu, eldu nintxan inatxe eguan, tipo bat lurrin, matxakaten besti dale, da, zen etzen, zer da, hau, baina ze ostixa eta ze ikusten. Errespetuzko ze ikusi berde, ez, hau, eta errespetu, ba, ziginan hortxe zaltzeaten, sumoko burruka batzuk ikusi denu zen, asko guztazkun, baina izan zen, gauazen iru lagunok, iruruk engantxe ginen, eguinen, txapelketa tarte baten, ba, aurreko txapelketetako gauzak ikusten, eta aurreko txapelketi hasi zanin, por supuesto, lehen egunetik ian gantxean ginean. Eta ja, normalin de, lagatezu burruka batzuk ikusi, eta gero, bi totolo alkarren kontra burrukan ikusti. Ikustezuz, deportistak dizela, eta hoxe da leurak eukibirdean pixu, eta holantxenik da, hoxe da leuran, euran fuerti azkanin. Eta hori ikustezunin, ja, konturatezen gantxe izazela. Eta kontura hori txip aldaketa hori emoten danin totolutik eta deportista, ja zaizu, hostia, gantxina. Eta ondaruko jai batzutan, ba, laun hartin txurnetan gehuazela, ba, idea bombero morun, ba, ia, dano batea... Parranda kontuko, bai. Bai, dano batea ikusteko, ba, ia, radixun, ondaruko radixun, irrati librin, ba, ia, batuko ginen. Horturako, eta... urte bete gehuazen sumo ikusten, eta batu ginen ja kuadrilla politxe, nire kuadrillan be, bai, beste, iru lagun, ba, guazen sumoa engantxata, eta... Danok ikuste genuen, orduan zan zu. Ibiltzen gazumo komentaten, ordo ez behar dinin, nik ikusitxeak nik ez, nire zein spoilerra zu, batuko, tipau, batea. Eta bitxartin ja gauzi da hemen ikuste zuen modua ondaruko radixun ga. Bai. Eta honek emodezku mila aukera, oza, ni aurretik programitxena, bai, nire kuadrilako gube, bai, orduan teknika aldetik ez dakau isilako problemaik, orduan zan, etorri lagun hartin, amentxe jarri, danok batea ikusi sumo, komenta, ondo pasa, eta hoxe izan gure hori, da gehatu benje, bai, bai datzen nire laburren temporada guz. Evoluzio inizien da, ba, aziren analogikun grabaten genune, ba, bakarri sonidu eta emakernea gero txertatu, ba, hone, hau, proba genune, alan, programa batzuk egoa zenela zuzenekuk erzaua txeko, eta, ba, zuzeneku eta pasa ginen. Bai, azkan ninde, edizinio aldetik, ba, etxe genuen bideo bat deskarga, horren gainetik audixi graba, gero gero audixi pini, eta egunero hori etxe, amagoste egunin segido, ba, zan, bizkat, engorrozu. Eta deskubri genuen OBS eta lako programak ez dituen dizela, orduan, emo eta zu play, etxe zu, eta listo. Eta, osa, erreste asun asko da gaur egun. Bai. Gauzi hor, konturatu enbizazela da, entena enbizazela horre da zela, bai, da, kontrola enbizuz, bizkat, salzea enbizule. Bai, egia da, OBS sektore batzutan bastante ezaguna dela, bide joku zalen artean eta horrela, baina beste sektore batzutan ez, eta orduan, kriston jaleoak daudela ez, porque gauzak modu nahiko errexean egin daitezke, baina ez balin badakizu edo ez balin bazea horrea iristen oso zaila da. Bai, utza minimo bat eukin berde. Bai, edo lagun diseño, bat eukin bizu ezagutzi daukena, eta xe komentzi. Nire ustez, de bai, diseño grafiko ero, ez, irudi... Ez irudixe lantzeko ordun, dakarzun erraztasunak, eta besti zareko arazu, zareko zagutza prejakin emizu. Bai. Xean arteko nazte bat, guk bat sortiak hau, ze batekia informatik hobeto dominaten dau, eta besti ba, diseño partite, teknologia ba, analogiku hobeto dominaten dau, ordun. Ondo konpontzen ga.
Claro, es que orain arte elkarrizketatuten jende gehiena, eta bueno, sarean gauzak egiten ditugun jende gehienak egiten ditugu askotan bakarka. Eta zuek badukazue horrelako grupaltasun mota bat, ez? Bueno, zuek biak zaudete irratia dago, lagunak ere ukiko dituzue hortikan orbitatzen, orduan horrek ere lagundu dezake. Bo, asko. Bai, amaierek ez eukitzen, momentuz. Bai. Ez, bakarrik ongo baginan, ba, igual ondala urte bi kanala itxitxen. Claro. Bai, sumo ikusiko enun eta fin, ez gero zine komentako. Baina, hoxe, lantzin bai. bate etorten da, geupe beste irea barriren bat. Bai, edo gutako bat falta da, ninku bisetako bat, bai. Beste lagunen bat beba da, eta, zen da, bueno, gaur nahu etorriko naldot eta, bai. Ba, eta, gainera nigon izenean zuen streametan, jendea enteratzen da. Zan nahi dut, zuen lagunak izango dira agian, zuen kuadriakoak izango dira agian, baina ez zatela zuek, oza, jendea enteratzen dala, sumo. Bai, da. Mas o menos, Pero bai. Eta hiru laudaz, ez dakik eguna zeintzu dizen, ez dauz personan ikusi, baina txatetik horre Twitchen asko idazten dabe, eta ja kontrolatzen dabe, jarraitzutzen dabe, oza, jarraitzailik dizumo zaletu handixak bihurtu di. Adibidez, alan, kaso berezi bat morun, bueno, igual hori berantza zuirako lakot, nahi basu. Esan edota bat, maso batek, ez? Nahi zu ontsi kontati, ero ontsi kontakot. Maso batek unidade didaktiko bat emoten dau, Begoñaz Pikastolan, sumo, ikasliai. Ba, ez da, lehen ezkuntzako gero dizen, orduan batu. Bara, Euskal Herrizan... Hori konturatu ginean gu, derrepentin egun baten, izan zen, eta euki genuen ba, ez dakit, 50 bisitxa, normalin ez da duguna, geukitzen da, 50 geixaua, eta ze hostixa pasada, hemen. Eta hasi ginen salzeaten, ba, hau besti, dalako baten maixo horrean aila ginen, hasi dela sumo erakusten horku bai, eta, klaro, bideu irakutitzen, geure bideu irakutitzen, eta... Bai, oso kauza kuriosu, pasan erik, bai. Osea, a ber, gauza bastante obvioa izan daiteke, baina, bueno, galdetzea beti agondo. Euskaraz egiten dituzu emanaldiak, baina naturalki erabakitzen duten euskaraz egitea, edo zalantzak izan zen dituzen. Ze askotan sarean gauzak egiterakoan, esaten da, ba, euskarak mugatu egiten du, zakizer, zuek planteatu zen dutenean, euskaraz egitea planteatu zen duten, naturalki aterazitea izuen hori alako zuen arteko hizkuntza. Esan plantea. Ez genuen plantea. Ja, erderaz kojo sentiuten da. Osa, ez da... Lantzin etorten izan. Euskaraz bixiga, orduan, ez da, ez dugu, hori... Ingles etxi maure, bai, ingles ingo de, bale, bai, igual bixitxak eixe gugu ingles, baina ida puteik, ez da gau. Ez da gau. Ez ba, lehen erderaz ibiltzen gau bakarrik, ba, lehen aipatura guen kanal erdaldunekuk, ba, erraire txeskunin, ba, sartzen dizenin, ba, haure galdetzen bazkut, ba, haure bai, bebiska, ba... Erantzun bada, be, bai, eta... Errespetu... Gero euskera segitzen dugu, baina... Bai. Ja, jake ez dan grabatuta galitu, zango bet, lehen nahi patu egun kanala, Leonisiki dala, bai. Dala kanal, erderazko kanal bat, pues, sumoaz ere aritzen dena, bestak beste. Igual gero ateratzen balin ba, pues, jendeak jakin dezan. Bai, ondo. Merezirau. Bai, dauka obsesio bat pertsona horrek kirol minoritarioekin eta baduka bere rolia horrek porque eta postekure. Danok ezagutzen dituzu gauza berriak eta hori oso guai dago. Bai, gu kontaktu bizkat badakau internetez beraz eta hoxe bagotxine galderan bat badakau dudan bat edo ez dakiz zer da galdetu itzetzau eta beti erantzuten dau eta pres da hori eta leheno bidarre zuzeneku nahi izan genuen nain bere galetu gentzan. Zu, ze kanal egoten da, men sumo retransmitituten, zuzenin, ikusteko tokion ze pasaren dan. Eta erantzun. Bai, oza, 10 minuton erantzun izko. Bai. Orduan ba, oza. Oza, ondixe, bera, oize, bat Twitchetik raidak etxezku, Luzipen, bera gamaitzen da, benin, bera laguna bizaltzezku. Geure idea pekopiat. Geure idea pekopiaten da. Bai, hori, abez laixak, sumo abez laixak, ba, sumo laixak etxen dabe abestu, hori batzuk. Abesti batzuk, eta... Bagu deskubri genuen hori Kyokai da federazio ofiziala sumo horitzen da bena super tradizionalistak eta izena eta hori da horrek hasi di publikaten hori batzuk bideo batzuk sumo abesten. Eta hori
Jartzen dezuen abesti mitiko hori agertzen diala sumulari pila bat, hori da besteak beste. Bai, besteak beste baita, erodaz, ba, banan-banan agertzen dizenak. Bai, bakotxe kanta osoa kantaten, edo... Kantaten, edo... Iki hori fenomenu, plantxi pasaten agertzen da propaganda bat etxen. Hori ez baina, hori gehuto pagenun, hori gehuto pagenun. Baina, bueno, sumuloixak abesten dabe bai. Bai, hoxe famiak arbe bai ez, sumolari bateke ondo kanta berda bela, ero, ostai, bauke... Bueno, ez el... Jaujian ubera ez. Baina ez... Gagamaruk oso txarro dena da. Hori bai. Hori da gauza bat, atentzio ditu ziana, eta agian zok, bakizu zerbait, agian ez... Kau, nik uste nun sumolari guztiak japoniarrak ziala, eta ez. Ez. Ero zerrialetak udalde esan, bai, lehenengoko gauzi kasi berda benara... Japones. Izketan... irakurten eta idazten. Orduan horrek ba bai, berane bai. Prozesu auke eta luzixan, bai, urte bat, di, iru, lau, bo, sei, zazpi. Eta dago oso lotua oiturei, ez? Oso, bueno, representazio asko egoten dira pues, tradizionalak eta pues, sintoiztak di eurak eta hoxe ba bertan itxen daben zeremonixa guzti sintoizti da, goixen dauken telatu hori, ba, jangoikuk representaren daude. Jangoikuk eta horrepe bai, urtaruk. Eta urtaruk representaren daude. Da naturiaz oso lotute dan sintoizmu da, eta baixe, danai modetzea limi, danai erraza zeike, ez dauke, eta niri religioi guztazta, bai. Bat. Gauza negatibo handi morun, makumik ezin jile bertan. Oixe, hori da... Oso negatibu. Hori ikusi konturatu ginen isixela gai genuen. Bai, ez da, ze hostixe bilikoa... Bai, gauza matxista bat bultzatzen. Neri atentzio ditu zian, behin ikusi nun, eta zegon emakume bat, jantzita modu berezian, uste pertsona garrantzitsua zela. Eta zegon emakume bat, eta zegoen gero beste guztia zian gizonak. Eta atentzio ditu zian horri baina, zegon emakume bat, ezakit nola hitzen zenuten, oza, zerbait izan, pertsonari zerbait izan, baino hori zegoen modu berezian bezala jantzita. Eta... Bai, damizeli, ez, deitzitzau. Ez que ja, ziga ez dutzen, hor, lehengoko filan egoten di, ba, azkanin txapelketa askotan jente bardine. Eta batzuk di, promozioen dabenak, ba, adibidez, burrukalai batean horitxin dabena, hoxen eskide, nahiku berezi beti zuzen jarritxe, eta, oza, super japonesko rekti dana, gero besti, xinpana... Juezak, beko juezak, beha zauten guz, zeintzu dizen, baten izena, ba, izena japonesi, besti haude, eta... Ja, frikiz... Bai, frikiz komali altzaten du, gero baka isa, hemen ez da frenoik. Bai, osea, lehengo fila palkoa izango alitz bezala, edo lako zerbait, ez? Bai, horrezko, horrezko pertsonak, edo, bueno. Baina osera ikik esan dabe morun, bizitxiza jolazten. Ze berreun kilo tigo claro. Pertsona jauzi algatzuz, eta normalen jauzi txendi, eh? Karo. Zeura, gertrota ardiko alturan ero baraz? Zemezot ardi, doio gitxia okotxo. Doio gitxia, ez tainuk. Doio alako bat, xango da, metro bat, edo duda, bagoizea. Tainuk. Gongeitz egiten lehen ikuslez eta hori, baino ikuslez aparte, oza, ikuslez zenbakiaz aparte, eukitzen dezue feedbacka, esan dizuen norbaitek, ba, zuei esker sumoan zaletzen hasi naiz, ezakit, piztu dezue garra, jendearen gan. Ondarrutarra askorek. Bai. Bandez be ondarrutarra askorek eta kanpotarrak bai batzuk. O sea... da, gero igual lantzin topatezu, ba, beste herri baten ondarrutarrak, oza, ondarrutarra nik ba, beste herriko gaxeran, ba, zimaz. Bai, baina ez egutzen eta... da bela, normalik karrasko, ondarrutar bat oso zaletu dana eta zabaltzen da, bela, beran kanpoko lagun guztiai. Da, igual, ba... Sumo atxik entzun izan dabe gauzak. Ba, baino bain ikusi, o bentsa jakin sumo txindala, bai, askorek, agar. Kuadria bako txetik batek igualez, baina epos kuadriatik batek. Jo, batek bueno. Ba, ez nire mala bentsat, egon nintzen aurreko azte burun, eta kuadria bi ezautun dituzuzen, eta bitxik batek sumo zautzen. Bai, zer, ondartorak? Bai, ez, Malagan ez zautu gara, euskaldunak. Ah, euskaldunak. Ez que gainera kontuan hartu behar da oso espezifikoa dela. Osa, esan nahi dut, zen, ba, adibidez, hori bideojokoak gustatzen bazaizkizu, eta bideojokutara norbe balin badago jolasten euskeraz, esatezu, bale, naturala,
Baina eske jende gutxiago zumora zaletua, orduan propio zuen kanalera sartuko da, eta ez, ze nahi dut, joder, bastanteko arrakasta daukazuen ere ustez. Osea, nizako alrebestako gauzi itxen dago, hain dan gauza kuriosu, ez behatu biharren, behatu itxezu. Mira, kontatuko izu gauza bat, orain dela aste batzuk egin un bideo bat, YouTubeko euskarazko kanalak ezagutzera emateko, eta, pues, aipatzen ezberniak, ez? Eta nik, bideoan, bueno, kanal batera sartu horretik, esaten un, ba, pues, honek egiko ditu gutxi gora bera, benetan esatei zuet, nik uste nula, oza, nere buruan, zuek zenituzten 5.000 arpi edun, edo gehiago, YouTubeen. eta geltu nintzen harritu eta esan, nola da posible. Bai, oza, benetan, eh? Gudako, hogei jarraitzaile YouTubeen. Horretxe, gure bizitxak, ero, txapelketa ziren da amaierako egunak, jente gehiagoak ikusten bai. Daue, bai, baina... Bai, logiki... Claro, eske... Ama egun segitu goten gabe, bai, hori hoxe da. Eske, azken eguna, dagonean parekatu asunta, pues, bere grazia dauka, ez askoz grazia gehiago dauka, orduan. Bai, bai, alegintzen gara, zuzeneko etxen. Bai, etorten gara, goxiko sortzirako zazpirak, eta Japonen pasaten dan momento bardinin, ba, zuzenin bai, notena. Hane guardixe da, baina guk bai. Goxiko zazpitan altza gerrixaten gara. Baina oso gustu, abe, bai, oso gustu. Epiki bada hori bada, bai. Ja lehen gautik ikusi nahi dugu, bain. Ez, jenti fuela ikusta juten da moerun, ez daiz ematortu, ba, gaube bai. Karo, ez, que gainera beti lagunekin egindazko zobeto dia gauzak, ez zuzen nahi dut. Oixe. Karo, bakarrik ez izateak asko eragiten dula horretan. Osa, ni adibidez zerbaitin barba goizeko segietan, eta bakarrekin barba lin baet, osa, jode, ze pereza, ez lagizzer. Baina lagunekin juntatza, pues ja ezberdina. Bai, konpustu bat, handi xaua hartzen dugu. Gure fuerti azkanin hoxe da, horretxatxik izegitzen dugu. Bestelan, bat bakarrik edoten bada, ja, fin. Bai, de momentuz, pare bat egun solte onga bakarrik, eta jarraitzak arrela lantzen. Bai, bai. Ze gogu baka guen dion. Nik usiko guen, biharrez da, ikasketakin da. Bai, ia, negun, ba, negun. Txuri, ez daukala, otxarra. Eta, sumoa ikusi, oain arte ikusi ez dunak, ikusi nahi badu, kasualitatez elkarrizketa honekin gogoa sartzen bat zaio, zenbat erodia txapelketak, eta zenbat, oza, zenbat iraute dute txapelketek? Ba, txapelketak ospatzen di, hilabete inparretan, bakoitietan, ba, hasi urtarria, martxoa, maiatza, uztaia, iraia, eta azaroan. Hortxek hilabetitan, normalin bigarren igandean hasi, eta hiru igande. Bai, amabostegun. Bai, hiru igande atrapaten dau, eta hortxetik... Hilabetetik behin, amabostegun, hoxe da. Eta ikusi nahi baute zuek egiten dezuena, Twitchen daukazu zuzenean, eta bueno, gero ere, baina Twitchen daukazu zuzenean nola izateko, eta YouTubeen behin grabatuta... Pero te kamor, te kamor. Bai, andaz, ja, lau urte, iru urte oso ikudazan. Bai, danak. Zumo txapelketa guztik, bai. Aukiro buena copyrighta zarazuk, ba, aukiro zela, ba, kendu rau, eta atza lortu rau. Bai, eta zatixe kendu, bai. Eta bai. Altza izan dugu, eta... Da... Askotan gertatu zaizu hori? Copyrighten arazoena? Bai, ze, ebili gara edo zei pintxen. Zarraretan zan, ba, igual, honi piniko japoneko musiki. Da, venga, Yoshida, bro. Bale. Copyrightak esakitu ez zain hon. Gu pospozi. Dale, lego. Ba, bueno, biharren ime, ba, bueno. Aiak, irabazi, ez zaitu horrek, irabazi asmu badakazu, ez totu dela hori txen, ez zune. Ba, gu, ez gara, jako horra, puntua isileik, hazik ez tozku gardurai. Hala, suskriptzinoik eta arpidetzak eta bai eukirau, baina kobrate aiateko beste, Isileipez. Ez, hori oso zaila, nik oso jende gutxi zagutzen dut. Ez hortaz bizia nabaizik eta kobratu duna, osea oso gutxi. Ez kera, iru egin ero, tarte motu baten, ez da izan bat iro sartu bi, osea irabazi bizu kobrateko. Eta hori, ba, euskal komunidadein emot ez da oso batxerala. Bai, ez dago, gainera ez dago kulturarik, arpietza kulturarik, ez zerrez, orduan, bueno. Ez que, debalde gauzak, hori jente bateke ezke ez da huetxan. Hori, oza, nik uste, euskeraz gauzak egite ditugun jende ia guztiak,
interneten gauzak egiten ia guztiek, daukagula komponente militante bat, bai. Maila handiagoan edo txikiagoan, eta egiten dugula euskararen gatik. Bai. Denok nahiko genuke hortaz bizi, osea, vamos a ver, baino egiten dugu euskara gatik, eta ez diogu utziko itari, gehienek, naiz eta ez, baino hori, baino errealitate bada, hor da honen errealitate bada. Bai, da hori... Ez da, aldatuko, denpora, ertain luze baten behintzatez. Baina, bueno, bitxartin, bai, guke... aporta zinu ditxasun, hor gehatzen da, eta bai. Urren honetan, bai. Ba, bueno, eizune hor da. Guk bidi irai, ero jenti ahi esan, ba, txo, bidi bara, nahi batzu bidin sartu, alan, ba, bidi zabala goxan gora, eta jente gexo, kengora gu, alako gozak. Bai. Hau egiten nahi zen kanal hau ere da artxibo moduan. Osea, momentuan ez du eukiko ia, osea, oi hartun gutxi dauka, baina etorkizunean, ba, jendeak erabilgarri izango duen zerbait. Bai. Pues a ver. Zuek egiten da zuen sumokoa, baina bestelako YouTubeko edo Twitcheko edukiak ikusten dituzue? Edo ez duzue ohitura handirik? Nik ba egitxe zen, bai, ba, konfinamentuko sezoin ba, zautu neban Twitch mundu eta ba, guztaztan. Jokuk eta guztan. Bai, neu, gamerra, ber, jokutan ibiltxe guxena, guzta izan gazta jenti ikusti. Baino behin botarot, nire partian bat iguale interneten, ba, ez, PSL-auak adibidez nahiko horreztasun emoten dau, botei emon eta listo. Bai. Peño benibilina, baina ezin maz, ez da, ez da isan, neure hori punto fuerti bintzate. Bai, da nik ostera, ba, zientzixitako YouTube-en segitxo parada kanalanik, ba, astronomixako bat, gero besti, Aldo Bartra, dalako hori batzuk, ba, geixeu, ba, azkan azteko notizixak, zientifikuko, dalako gauzak, esplikaren dabenak oso ondo eroten di honek erderaz etxin dabenak. Ba, informazioa hartzeko, ez? Ikerzik esia betxen dute normalin kanal edukixak hartzeko. Eta badago zerbait, badago gauzaren bat gustatzen zaizuena, gustatuko litzaizukeena baitare euskaraz ikustea? Twitchen edo YouTubeen ikusten duzuen zerbait gustatuko litzaizukeena euskaraz ikustea. Beatu, nik esan duten adibidez, ba, YouTubeen bai segitxot pare bat alako zientziako hori, ba, gustatuko bastan zientziaz dengo ban kanal bat. Zientziaz, euskaraz. Bai, ba, gustatuko bastan. Ni... Segingo nahan, bitzat. Segingo nahan. Ni gustatuko bastan dana hoti, baina atzan inori zileke. Zileke ero politxeide. Baina, bueno, bako txak beran satixe ipinit, zeuk eizun morun kanal bat, guken joan morun beste kanal bat, txinak beste bat, pirolekuk beste bat. Big Manen mundua, gure esa soñu gotezana. Bai. Lehenako gauzak, ba, dragoi bolo, euskaraz, dalako gauzak, dagoena, Big Manen mundua euskaraz, hoxe. Adibes, behatu, zitalkon esital kanala be, ba, nik askotan ikusi xean dut. Zehatsik, ba, dragoi bolo euskaraz, ba... Markaztan... Horrek generazio bati atentzioa ditzen digu, hori hola. Bai. Eta, ba, askotan, igual ez zumo eman aldixe matxurau, eta, ba, ne, beran emisiñoi. Ba, ipin isan dut, amentxe gauke ikusteko. Gau, ba, emisiñoiko lanetan gazen bitxartin, ba, ikusteko. Agian pixkat spoiler da, agian ez, baina... Gaude pentsatzen nitan lagun bat, egiten sekzio bat, kanal honetan, hau jungoan kanalean, jungoa dela, por zerto, izango dela, japonierazko espresioak euskaraz edo horrelako zero. Osea, bera, japoniera daki eta euskalduna. Ah, vale. Tarduan ingo dugu, japoniera ikasteko klaseak bezala, baino ez izatea klaseak super tal, sino ez dakit, pues, oso esaldierabiliak eta horrelako gauza, pues, erreseak eta ez dakit. Oso ondo, segin gozo txibau. Bai. eta hor gabiltza hori planeatzen haber nola egin eta, baina bai, egiteko asmoa daukagu. Oxe, nivel difícil ez, nivel medio, bai. Ez, baina ezakite adibidez gu anime zalea gea, pues animean ateratzen dian esaldiak, geho adibidez sumoan ohikoak dian espresioak, edo hitz hau, zer zan nahi du hitzonek, adibidez egite dute gauza bat, sumo txapelketa kasi aurretik egite dute gauza bat, ezakiten nola hitzen. Doio hiri.
Ez, zuek egiten duzu beti emisio bat, txapelketa zi horretik. Da, klasifikazio iban zuk, eh? Ah, hori. Ah, hori da, klasifikazio, osea... Ranking ere. Ordena nolabait izateko edo. Da hori publikaten dabe, azte bi lehena, amar bat egun lehena. Eta etxen dugu, ba, klaro, zelan gehatu dizen aurreko txapelketan zein jaben, ba, hoxe erakusten da hor, eta ni pikik, ba, ostia, honek ez dutze altza honei ez da izan, eta... Bai, polemiki. Bai, bai, beti, zeus, eh? Bai. Eta ber, nik dakaten azkenengo galdera zerrendakoa da, esan dezuela lehen pixka bat, baina igual badukazu zer gehiago, gertatu izan zaizue gauza kuriosoren bat sumoarekin edo eduki sorkuntzaekin erlaziona duta? Edo... Telea junga... Jo, Hori baina gau junginan ez da gertagazkin. Bai, hori, gau junginan. Gauzi egun kanalan objetibo eskutu zan, gu Japonea jatik gratis. Bai. Zan beste eran batea lortzi, gehu Japonea juteko ise ikustea sumo, baina gratis. Eta, bagun, alegin egin zeban urten, azik. Esan ez ezkutuan eta agian aterako zaizu, eh? Osa, ojo, sumo retransmisio bat Japonetik ondarrutarrez nik sinatzen dut, eh? Bai, nere eurotxa badukazu, Eta itxi. Zuzen irretransmitituko benun, eh? Eta... Alba da, baina nahi dugu japonesak eurak enterati. Bai. Hori oso guai egon gozan, eh? Eku frikiza dita. Hori bai, egun baten etorri askune askotxiar bat. Ah, zo. Zo, bai. Japoniarra. Askotxiko neski eukena. Bai. Hame bizitea, be. Eta ba... Hare gumetaz ikuste bala, umak eta itxitxak eta ikuste bela etxin sumo da, bai. Ez que hon pasara, generazioi aldaketak, jente nagusiako helduak, ba... sumo eta ikusten dau. Ba, jente gaztik, beisbol, o kirole dinamikoa izenak. Gaina beisbolak dauka bastanteko arrakasta ez Japonen. Bai. Ba, iztatu batu arren... Lehenengo kirole izango da, ikusten dana. Destruzio egin jegero, ba, zeuze positibu ba, latzen da, hain ez tegin. Positibu uran edo. Ez da bertako ise, baina bueno. Una izatxe zartu, gautan. Bai, hori bai. Ez apurtute gero, bertan pasa benez moiden pora amerikanuk. Bota hoxi, hoxe makilan gainin jartine, hori be gerrite gero izan zen, bat. Hortxe, ez maben, preparateko, da euskan ez etxeko, ez? Iruren laguna egetxen da bene. Bota hoxi. Oizo, ez du lertu ze... Baten, egon jan bideu ikusten. Beti goten gara salzeaten, ba, Japoneko gauzak, o, zei piniko usarreran, eta ongun gabiz, ba, sumoko esplikazio ekipintxean, baina aurrekutan epin dugu, ba, jatekuk, restaurantik jau pelta bat, Tokiotik ziren jau, egun bako txinleko batea junde, da, eta ongun egon izan kirolan, hori behire, eta zan, kirol brutala modure zate ben, da, ze kirol brutal, da, zan, irureun lagundaz, egun da berrogeta marre, taldeko. Talde bako txin, eta di, irurogeta mabost, defensorik, eta irurogeta mabost atakan. Irurogeta mabost, defensorik, etxen dabe, makila bat, erdiko palu, deitzizaguk, San Juanetako palu moduko bat, eta goixan lagun bata, gainin. Horrek lagunak, enberdo, defendiu, eta hori, erdiko palu hori, ezin jo, hogeta mar gradoko inklinazioi baino geixaua alia. Ze hogeita margarada, baina geixa, jaren bada, ja, juzak esaten dago, irazin jau. Osa, sokatira moduko bat, baino... Baina, zoro geixa bat, eta danak alkarren kontra juten di, ez da legeik. Hainke ezin jo zuen, baina beste dana balixo dago, ostikara balixo dago, zakari. Hori bai, justifikata bada, hori postian azuzela, zakaritxea. Bada, horrela, zazerratuten aldarbeixa bortu, hori ja ez dabe onartzen. Ni nire familia erdi irlandarra ala esaten dute, ez di irlandarrak, baina nire ama irlandan egontzan hainbaden boraz, eta, pues... harremana dukango jendearekin, eta jun nintzen behin, eta hor egite dute futbol gaelikoa ditzen den gauza bat, eta hurling ditzen den gauza bat. Eta hurling da, pelota txiki batekin, eta zera, stick batekin bezala. Eta lehen zan superbasatia, rollo, nik ikusi nula zuzenean telebistan, nola bati rebentatu zioten belarria, eman ziolako la bu. No, odaz. Eta zion eman pelotari, eta eman zion belarriari. Eta belarria doletan. Osea, benetan, leku batzutan jendea zumbatuta da. Eta nien, atzan nien errikirolak gaurip ikusten da, nien jente batek... Arrexiko di, bai. Zagora, honek atrapatara. Hone, aztopotru.
Esko pelotako peloti entzuten abenin, o, ez, ba eta ere benda, kank, ero esko jota, pla, uf, horrek, ono matopeia gorrati. Da internazionalak. Ba, nik bukatu ditut galderak, zuek badaukazu zerbait nahiko zenuketena esan, edo nahi duzu animatu jendea, oraindik ez da bukatu, txapelketa, ez dakit nahi duzu animatu jendea. Erdixan gaz, Bai, bai. gaur justo sortziarren une. Justo gaur erdixe bete da, eta ba, hoxe, favoritu dana jokozuna undixe, estabil bape, eta Ordun, ordun aukera asko da, bai. jente ezberdinak irabazi alixateko, Bai. eta interesante dala, nahi gozu ikusi, Bai, guk datorren domek horrengo. arte, amentsongoa. Eta domekan igual Bo, ametxe. zuzenin. Kukulun mutxun Zuzenin, zungo hoxe. euskara zenongoa. Bai, egida, egida. Bai, YouTube eta Twitchen. Bai. Eta ba, zeu ben zain ungoaz. Eta zeu epe anima, zeu egustaten gatzuen ba, Vale, gusta esta edukixe. Japoneko horrena gusta esta horra hori ona. Sosixumen Du. horra. Eta hoxe, txak basortzea. Euskeraz, euskeraz. Atzen mundu txiki bada, baina handi xeago esateko gaur eskura. Ez, Bai. inon esku. Bakotxak egin dago, azkenean. Bai. Bai. Ez es esaldi txak esan da bena, ez? Zer. Ez dakigunok zelan zen duan. Euskera ez dela galtzen. Ah, ez dakiten ekitegiten ez dutelako, dakiten ekitegiten ez dutelako baizik. Hori Hori da. da. Hori, hori, hori. Enmarkata eduki Bai. bidean. Eta guk, ba, zorionez, arnazgune baten bisiga zelako, ba, oso ohikurak hau. Euskeraz bizitzi. Bilbon jasoran batentzat, ba, oso esfortzu handi xixan bikora, bai, berantza eta bai, famili xintzat. Zer ez da guk eskure alako horrez. Horren guk, geure aportazioik, ba, lan bitxartin, bai, Bai, nengo. danok alegin eta bide honen osira, osira bide Bai. ona. Ni ez naiz arnazgune batekoan, ni Lasartekoan naiz, da Lasarte herri gehien bat erdalduna. Eta euskaldundu bada, izan da hein handi batean, jendeak lan eindulako, herria euskalduntzaren alde, eta hoi da dagona, eta hoi da egondana beti. Bai, bai. Orduan... Dale, horretxe. Eta hori, ba, eskerrik asko, etortzatik egia esan, kriston ilusia Zeur, egiten dit. zeuri, la Bai. ostra. Gupo. Eta, placer bat, izan da. Osea, zuek bakitetzea dela hola percibituko, baina niretzako zate euskal sortzaileen munduan gauza top bat, osea, sumo euskeraz, mesedez, osea... Bai, atzanin laugarren urtik gatzen, bai, orduan, konstantik behixaten gara. Claro, Eun, bai. sufriu itxen dugu, sufruiten da modu, Bai. egunero gehu, Ah, txeta, bira, uf. daukat galdera bat, ez neukan pentsatua galdera hori egitea, baina izango da, azkenengo galdera eta jazta. Eta da, claro, zuen txapelketak, oza, konstanteak zate egia da, baina konstanteak zate bila betero. Hoxe, Bai. izan bida modu, Eta, eskantzatu. bai, ez ez, ba, baina esan nahi etena da, nola egiten dezu zerbait, jendea berriz engantzatzeko, oza, zen, claro, utxunea egonda, utxune nahiko luzea egonda, agian jendea deskonektatuko da, ezakit. Oxe lehen komentaruen bideu, previa moron ibiltzen dugu. Abiz, Ah, bai. Bantzuke esan dezu, ez? Etxe nahu, bantzuke eta ziberzumo. Etropela estiloko Bai. bat, ba, bixan arteko emanaldi bat etxe nahu eta Baina previa moron. normalin Google bintzat gogua zaten, Bai. gazasune. Hasi birdau, edo ze ma Bai. falta da, urrengo txapelket dize, noiz, Bai. Zehatzarine, ordun, IEBT bai. inparat izenez, Bazartez ezin nien martxun. Hene, ba, txapelketa. Bai, ja gogu biztu. Bai, sumo mundukuk tximiletak egiten dut tripan. Bestik, ba, ez dakixenak, ba, ez, baina gupai. Oro bat. Ze ondo, ba, iraun dezatela tximiletek, eh? Bai, Hoxe, bai, bai. Ba, hori, ba, lehen esan bezala, eskerrik asko, pues, animatzagatik, eta animo, zuen proiektuakin. Eskerrik asko zerbit, zeupe... Zerbit, gogor segi. Hori da, zeupe gure emon, eta urrengo baten benei bazu, hamen txungoaz. Ja, Vale, ba. bakixu nunga zen, Bai, ez eutzen orduan. gazi arpeiz. Bai. Ale, ondo izan... Bardin. Bai.